profesional batek lortu du Goierrin mendian artean Euskadiko txapeldun izatea 27koetan, ez da emaitza makala, Ez oso guztua, oso ondo ikusi naiz bai gorakare bai eta oso guztua. Pena talde gabe eta eulenekoek aurrera egin dutenean, maldagora hori falta zaizu. Bida, azkenen maite bat asko joa aldapa gora eta bai, aldin du Klaudiakin, eta horren naiz egon, kitelako bai ezin detela egon hor. Baina geho bestela karrera bastante alde jarri zait, eta gorakare ondo grupo hortan, eta geho espreinen rematatu izan dut. Bigarren karrera dakazu afizionatuetan, baina egia da afizionatu maila nahiko txikia geratzen zura. Bueno, nik uste nahiko bakaula, aurrenagoa zen hemen pixkat hobeto ibiltzea, azkenen pauso txikik iten jungo ga, eta ikusiko dugu noiz, aberraldeun pausa ondixo eman. Espreina indartxo jodez. Bai, espreinen oso ondo. Zorion da. Eskerrik asko.